30 urtez maketaz maketa, Gazteako maketa lehiaketaren 30. edizioa ospatuko delako aurten, eta aizue oraindik ere lanak bidaltzeko garaian zaudete. Gaur da azken eguna, beraz, bidali orain ere hau ikusten ari zareten bitartan, bakarrematek bidali izake bere lana, ezta? Bai, noski. Eta informazio gehiago ematera atoz gure gaurko gonbidatuak. Azaroaren 25ean izango da Gaztea maketa lehiaketako finala Bilboko kafe antzokian, eta gurekin da hasteko aurkezleetako bat Gazteako esataria. Biba Ainhoa Vitoria. Kaixo Ainhoa. Arratsaldeon Ainhoa. Tira Ainhoa, hasteko zer da zuretzat Gaztea maketa lehiaketa? Maketa lehiaketa aukera bada, aukera bat batez be euskal artistentzat, artista berrizentzat, gazteentzat, ontxe, musikan probatu nahi dauen gaztientzat aukera ederra da, eta batez be guretzatko bebai, ez? Gaztearentzat, irratiarentzat be aukera da, ikusteko zertan ari dien gure gazteak, eta bertatik bertara jakiteko zertan ari dien. 30. edizioa, ibilbide bat egiten ari da. Bai, 30 urte, ostras, erraz esaten da, baina egin bidie, ez? Eta gainera artista talde asko ezagutu ditugu bertatik, eta badauke prestigio puntu bat, lortu dagoenan ikuste, eta... Ben ikusten da, denbora pasa dela, ez da? Bai, benke, Bilborroken hasi izan, finalak eta itzen ziren bertan, imaginatu, arropa ikusten da, ikusten da. Eta denbora badoala gaur da, aurtengo edizioan izen emateko azken eguna, ezta? Bai, azken eguna, azken orduak, gauerdir arte dauketzu aukeria, eta, nik ez izango dut, ez dakit ontsu bertan animatzen bazari, igual berandu zabitze, baina bagabitze jasotzen, ia 80... Hori galdetu bergen izan. Bai, 80-etik gora iritsiko gara. Eta igual egunera bebaiz, azken orduko, maketak normalean, azken ordu arte igual ez dituzu bialtzen. Orduan, ja dagoeneko 80-era iritsi gara, orduan, bai, jendiak badauke zer erakutsi. Eta, Ainhoa, goixamar da esateko ze motatako musika aurkezten ari den aurten? Bai, goixamar da, baina ikusita, ez, igazko musika zer eskaintzen ari ziren, badaue, ibilbira honetan igual, aldaketa egon da, ez, eta oin elektronika be eitera ausartzen ari dien gaztiak ikusten bagabitz, orduan, rock and rolla izan da, ez, historikoki Euskal Herrian, arrakasta gehien euki dauena, eta oin, bagabitz ikusten beste estilo batzuk, ausartzen ari die, eta interesgarri iruditzen, jat. Aurtengoa ez dakigu, zelako izango den, baina, ikusiko, interesa badaukegu. Epaimaia nork osatzen duen badakigu, ez da? Bai. Zein dira? Aldaketak datoz gainera, iaz Izaro Andres izan ginen, eta aurten be gurekin izango da. Julen Idigoraz iazko aurkezleetako bat izan zen, eta aurten bere izango da epaimaikidea, eta Belako taldeko Josu Ximun Bilela Beitia, gurekin izango da, beraz, hirukote edarra, bai. Beraiek orain egin beharko dutena da, 80 lan horiek, ikusi, entzun... Bai, gainera, talde bakoitzak gutxienez hiru abeste aurkeztu behar ditu. Orduan, 300 kantu badituzte momentuz, eta gaurkoakin ikusiko dugu, baina badauke lana. Eta aurten 30. edizioa da, zenbaki borobila da, izango du berezitasunik aurtengo lehiaketak? Espero dugu baietz, ondion ezin dugu ezerrezan, eta bagabitz zerbait berezia nahi dugu, baina berezia izan da aurkezpena, ez? EH Sukarraren kantua moldatu da bien, hogen taldekoek, eta hor egin dotzagu omenaldia, gure lehendabiziko irabazleari, eta zerbait berezia bagabitz prestatzen. Ainhoa, begiratu ezagun atzera, 81an lehenbiziko edizioan EH Sukarrak taldeak irabazi zuen, zuk orduan 4 urte? Nik 4 urte. 4 urte? 4 urte txo, bai. Gogoratzen zara zerbaitetaz, hasieraietaz? Ez, egiz ezan nik garai hori, batez be, taberna giroan, ez? Musika hori taberna giroan ezagutu dut, orduan txikitako oroitzapenik ez, baina, gure parranda guztietan entzun izan da, EH Sukarra ondion entzuten dugu, ez? Eta, gauza zoragarria da, ez, 30 urte ostian ondion be, olako itzala egin izena, ez? Talde honek. Eta esan dugu, ez da, tabernetan eta horrela asko entzun dela, baina asko ez dira gogoratu ere egingo,
hortik abiatu Hori zela, da, ezta? adibidez, Sorotan Beli izan zen bigarren irabazlia, eta igual Pentsa. ahaztuta daukegu, baina Sorotan Belek maketa lehiaketa irabazi zauen, Zea Maizek, Berritxarrak taldeak entzulen saria jaso zauen, El Hilete. Columpio Asesino taldea, badauke bere prestigioa, eta El Columpio Asesinok maketa lehiaketa irabazi zauen, orduan, bai, badau, ibilbide honetan taldea eta artista handi asko ezagutu ditugu, bai. Bai, hori esan duzu, talde ezagun asko atera zirela, batzuk aipatu dituzu. Ikusiko dugu bideo bat, Vale. talde ezagun horiek Venga. biltzen dituena, begira. Vale. Maketa lehiaketako irabazleetako batzuk. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Ze taldeak eta nola joan den denbora, Bai, ez da? Bai. Horretaz konturatzen gara hauek ikustean, ez da? Bai. Ainhoa, Bai, egia da. talde hauek guztiak ikusita, zu ze talderekin engantxatu zinen maketa lehiaketara? Edo Hombre. zein da lehenbizikoa duzuna gogoan? Nik gogoan dauket, batez be, klaro, nik aukidot bizi izan dut maketa baita barrutik, ez da, irratitik, eta Belako taldearen urte hori izan zen, berak taldeak irabazi zagoenean, mundu guztiak dauke gogoan nola izan zen finalura, ez? Eurak azkenak izan ziren, eta bueno, zuzenekoetan sekulako indarra dute, orduan ikustea, olako talde gazte bat, dana ematen, eta orduan nik badauket Belako bezala, Ainhoa Urreta Bizkaiakin askotan hitz egin dutelako, Ainhoa Urreta Bizkaia izan dalako historikoki aurkezletariko bat, eta berak gogoan dauket, orduan beti, Belako beti lotzen dugu maketarekin, bai. Eta aurten gazteako esatariek bideoklip edo bideo berezi bat egin duzue EH Sukarraren kantuarekin. Zer moduzko esperientzia izan da hori? Sekulako izan zen, hau izan zen enkargu bat, venga, jo zaitxeze, gure bildurrezan kantatzea, eta ez azkenean playbacka izan zen, galdetu dozku, zure kantatu duzu, ez guk ez dugu ezer kantatu, playbacka egin dugu. Eta, bueno, politia izan zen ikustea ez, jende gazte asko bideoklip hori egiten, eta zain pasinua daukien, euren lana eiteko garaian, taldea, nogen taldekoak, zoragarriak dira eta oso gustora ongitzen, eta barruko lan prozesu hori ikustea, bideoklip bat nola egiten den, oso politia esan zen. Ikusiko dugu zertxo bait? Venga. Bai, ikus dezagun gaztea eta nogen, EH Sukarra. Borroka ezazu, gure
bai, ez da? Horra antzuten da zerbait. Bai, Miribilan izan ginen Bilbon, bueno, toko gakun orduen bai kantatzea. Ze festa egin zenuten. Eta oso ondo pasau ginen, bai. Hori esan berrik ez dago, ez da? Ez da, nik uste ikusten dela. Bai. Tira, aprobetxatuko dugu gaur nogen taldeko ditugunez bigarren orduan gonbidatu. Uste dut hor zai daudela edo pres daudela gurekin hitz egiteko, batzuk behintzat Alex eta Markel nogen, arratsaldeon. Ixo, txaldeon. Zuek ere ongi pasatu zenuten? Jode, ondo. Ondo baino beto pasatu. Gaua pixka luzatu zen. Bai, festa pixka dingen, ondo. Eta aizuen nogeneko kideok zuek, inoiz aurkeztu duzuelanik gaztea maketa lehiaketan? Ez, bueno, egon zan, hasieran egon ginen bai edo ez, baina azkenean ez zigun denbora ematen, eta erabaki genuen, ez aurkeztea, azkeneko momentuan, baina... Bai, gustatuko litzaguke igual atzera egin eta aurkezteko aukera hori izatea gustatuko. Buruan izan zenuten aukera hori, ezta? Buruan izan zenuten. Dira, kontutxo bat, hemen galdera bat egin behar dutola pixkat gaiztoa, bai? Bota. Esango diguzuen mesedez, gazteakoen artean nork kantatzen zuen okerren? Jo, gu igual ez gara pertsona egokiak hori komentatzeko. Hor, oberena, Igor, gure soinu teknikaria, bera ibiltzen da hor maietan, da esan ziaten, baten bati mikroa ez dute zion, desiente jetxi. Orduan, horrek pistaren bat emango liguke. Nik ez dut ezer esango badazpada, be. Eta zuentzat zer izan da EH Sukarraren kantu hau, bertsio hau, egitea, hain kantua referentzial bat bertsionatzea? Izan da alde batetik ohorea, eta bestetik nolabaiteko presioa ere, bai? Marroi bat, hasieran. Bai, marroi bat. Ez da erresa... Ez da erresa horrelako abesti ikoniko bat, bertsionatzea, eta esan genuen, jake guri eskatu diguten, guazten egitea gure estilora, eta saiatu ginen gure estiloari fidel izaten, eta abestiari ere errespetuz. Eta nahikoa egur jaso egu, baina ez, hombre, normala, jendeari zaila itezaio horrelako abesti mitiko bat modu berri batean entzutea. Baina izu, haintxik komentatzen eginean, eta egia esan, abesti bezala, aztuta, originala aztuta, abesti bezala oso ondo dago, eta guri mintzat asko gustatzen zaigu. Bai, eta guri ere bai, noski baiet. Eta zuen ustez, zer da talde hasi berri batentzat gaztea maketa lehiaketa? Ez dakit, bultzada handi bat eta erakusleio bat, agian pixka bat lokalean eta etxean egiten dugun lan guzti hori erakusteko erakusleio bat azkenean. Eta oso laguntza ona hori, talde hasi berrientzat eta ezain hasi berrientzat, pixka bat lortzeko lehenengo linea hortan agertzea. Bai, eta gainera ikusi dugu baita ere, talde gaur egun ezagunak diren talde askok irabazi izan dutela edo bertatik pasatakoak direla. Horrek ere zerbait esan nahiko du? Horrek ere zerbait esan nahi du. Ez dakit dan gaztearen usain ona, edo ez dakit zer izango da, baina bai, zerbait esan nahi du. Tira, gero izango duzue guri kontatzeko zerbait, beraz, orain deskantsatu zazute, gainera zuzenen jo berruzue, beraz, lasai, txintxo hortxe egon, eta gero izango gara berriz ere zuekin. Mila esker, mutilak. Bueno, agur. Eskerrik asko.